Begira, miren, imeian bidali dotzut azalduta, ba, iru edo lau bat aukera daudela partekatutako bideoak ba, modu pribatuan erakutsi ahal izateko. Hau da, guk nahi dugun jendiari bakarrik erakutzeko. Bai? YouTube-en dagoena, edo nire bentsat aproba egiten dagoena da, bideo bat, sartuko naz nire kanalean, gestor de bideo zen, eta nik hause, ariketa indoten izan da. Klikatu hemen, bai? Eta hemen emoten dago aukera publiko, privado edo okulto. Eta nik okulto ipinit, bai? Ja, eukidote okulto ipinita, bale? Eta orduan, nik ikusten dut, bai? Zabaltzen dut bideoa, eta hemen, partekatzeko ipintzen dut zat, esaten dut, este bideo está okulto, respeta la decisión del propietario, pentsatu dos veces antes de compartirlo, ni naizen ez propietarioa hartzen dut hori, konpartitzeko. Eta, indutera izan da, bidali nire buruari, hori, beste kontu batea. Vale? Brun, kontu honekin, sartzen naz, vale? Eta hemen dago bideoa. Eta nik, aldot ikusi, bideo hori. Vale? Baina nire kanalean sartzen dan edonok ba bisitari moduan ezin da ikusi bideo hori okulto dagoelako. Vale? Eta gainera nahi izan ezkero nik aldot igo bideo hori YouTubera okulto duki konpartidu lanik eta gero ba handik hilabete batera hartu bideoa eta borra. Eta ordun ez da egongo aukerarik ba arazoren bat egon ezkero edo hori, ba, beste denok ikusteko. Vale? Gero bidali dizkizut beste aukera bi, bata da drivera eta bestea da zuzenean igotzarena. Bai? Hau txikitu ingot. Azaltuko dut bat. Mezuan. Foro batean, mezu bat idazterakoan, hemen beko partian, erantzi alda artxiboren bat. Orrun, aukeratzen duzu hemen artxiboa, baina bakarrik 20 megako artxiboak gehienez aldira izan. Vale, beraz, hor bideo batzuk pisu gehiago dauke. Eta azkenengoa da YouTubera igo, YouTube Drivera igo parkatu, bai? Nik indot honekin, Eukido ia igota bideo hori eta orduan partekatu. Hemen hemen nik ja lehen ipin izan dut leingot beste batekin. Hobeto ikusteko zeko, bai? Honeaz, partekatu. Nik Eukido partekatuta beste batzukin. Bueno, kasu honetan orain, hemen, bai, kanbiar hau, eta aldi egiten bini, bakarrik enlace hartzen duenak. Edo nok, baina enlace hartzen badago. Ez da publikoa, eta ez dira bakarrik erabiltzaile konkretu batzuk. Zior, sartu behar dituzu guztien korreoak. Bale? Torron du nik, klikatzen dut hemen, lehen egin dut hori. Bale? Eta orduan, honekin egin daukat, eta inbeutena da, obtener enlace. Kopiatzen dut hau, eta ni hau idazten dut, amentsi, gehitzen dut. Bale? Eta duan, mensajea hartzen duenak, klikatuz hor, zabalduko da nire drivean, bideo hori. Beraz, aukera batzu dituzu, modu pribatuan, erakusteko zuen bideoak. Bale? Ea honekin animatzen zaren egitera. Dena den, ondinoko jarraitzen baduzu, ba, beldurrekin edo espasara fitatzen olakotaz, bueno, ba, jarraitu alduzu, bideoak egin barik. Pena bat izango da, baina nahi duzu moduan, bale?